Egia esan, 25 urte ez dira urtero betetzen eta ekitaldi gehiago ere baditugu, baina gaurkoa da ekitaldi nagusia, eta orduan zera daukagu antolatuta orain 11etan euskaltegia ireki dugu eta jendea etorriala euskaltegia erakutsiko diogu, euskaltegia erakutsi eta astia baldin badukagu klase txiki bat eman ere bai, hortan aritzen garata. Gero 12etan egingo dugu ekitaldi nagusia, dena Maizpideko langileok egina, geuk abestu, geuk dantzatu, geuk antzestu, dena geuk egina, eta gero ekitaldia bukatu ondoren, mokadutxo bat izango dugu ordu bat aldera. Maizpide bezala 25 urte daramatza, baina helduen euskalduntze alfabetatzea askoz lehenago hasi zen Lazkaon, 60garreneko hamarkadan, eta indarra handia izan zuen, leku aitzindari izan zen, eta orain 25 urte, hau izan zen, nik esango nuke munduan sortu zen lehenengo euskarazko barnetegi iraunkorra, eta geroztik, hor aritu gara, jotake, erindako hazi horri, ondo ernez edin. Gure erronka da oraindik, beti esaten dugu euskaltegiok gu jaio garela desagertzeko, eta gu desagertuko garela hemen jende guztiak euskara dakienean. Oraindik urte batzutarako lana izango dugu, zoritxarrez, baina hori gertatuko balitz ere munduan jende asko da euskara ikasi nahi duena, guk gero eta atzerritar gehiago izaten ditugu, eta gure helburua da, hemendik urte askotara, beste 25 edo beste 50 urtetara, munduan zer euskara ikasi nahi dutenek, gaur egungo teknologiak erabiliz ikas dezatela beren herrietan, eta gero ikasitakoa gehiago landu nahi dutenean, ona hemen izango dute lekua. Zorionak emateko eguna da, eta benetan eskertzekoa, Maizpiden egindan lana. Dionisia Mundarainen garaietatik hasi, eta gaurko egunak arte kate hau luzatu joan da, ezta? Eta egindako lana ikaragarria da. Begira, Maizpidetik pasadira 25 urte hauetan ia 20.000 pertsona. 20.000 euskaldun berri egin ditu Maizpidek. Herriaginti dagokie euskaltegien lana babestea eta sustatzen jarraitzea. Ze hori egiten ari baitira herriaginteak aspaldiko urtetan. Momentu honetan bertan, esan dezaket, Jaurlaritzaren aurrekontuen gaia egunero pilpilan dagoen honetan, helduen euskalduntze finantziazio sistemari, euskaltegien finantziazio sistemari, bere horretan inolako jetxerarik gabe, eutsiko zaio 2013an ere egin dugun aurrekontu proiektuaren arabera. Ikaslei zuzenean diru laguntzak emateko programa bat ere. Etzegoena joan den urtean, 700.000 euro, zeini, aprobetxamentu akademiko egokia izango duten ikaslei zuzenean diru laguntza emateko helburu batekin. Azken batean, arrazoi ekonomikoa ez da izan arrazoi, euskara ikasi nahi duenak, euskara ikasteko atetan geratzeko.